Eta Iruñetik Baztanaldera joanen gara orain, izan ere, Baztango alkatea eta alkate ohia deklaratzera deitu dituzte Aroztegiko kasuagatik. Iruñeko instrukzio epaitegiak tramiterako onartu du Lekarozen luxuzko hotelak eta etxebizitzak egin nahi dituen enpresaren salaketa. Baztango alkate Joseba Otondo eta alkate ohi Garbin Elizegi salatu zituen. Prebarikazioa leporatu die bi hautetsiei, ekainaren 24rako deitu ditu epaileak. Eta gaurko izan zehar, Joseba Otondo Baztango alkatea eta Garbin Elizegi alkate ohiarekin solasteko aukera izan dugu. Hona hemen bi hautetsien adierazpenak. Prentsaren bidez, jakin dugunez, aitzineko Baztango alkatea Garbin Elizegi eta horrekoan inau Joseba Otondo salaketa bat izan dugu. Ustez, prebarikatzeratik Lekarozko Aroztegiako auzian edo kontuan. Hasteko erran behar dugu, guk ez dugula inongo jakinarazpen ofizialik jaso, ez dugula gutun zertifikaturik hartu, eta ez dakigula zer salaketa zari garen eta salaketa horren edukiaz. Prentsarat norbaitek zerbait igorri du, epaitegietan akaso zerbait izanen da, baina hemen denek salatuek baino lehen zerbait jakin duten. Eta hori aski gauza harrigarria da. Harrigarria da eta harrigarria den neurrian uste du gaudela jokaldi politiko-judizial bat. Jokaldi politiko-judizial bat zertarako? Bada Aroztegiako eztabaida desitxuratzeko. Aroztegiako eztabaida simplea da. Herritarrei hitza eman behar ote dieten, herritarrei utzi behar ote diguten Aroztegiari buruz eztabaidatzen eta erabakitzen. Lekaroztarrok eta Baztanderrok orokorrean Aroztegiako proiektua jasan behar balma dugu normalena izanen zen gure komunitateunen garabidean eragin erabaki horra izanen lukeen proiektuari buruz, mugarria izanen litzatekeen proiektuari buruz, Baztandar guziek erabakia izatea. Horren aitzinean, batzuk inposizioan tematurik daude. Inposizioan tematurik dago Uxue Barkosen Nafarroko gobernua. Inposizioan tematurik dago Manu Ayerdiren Nafarroko gobernua. Eta inposizioan tematurik daude promotoreak. Eta ikusita beraien posizioa ez dela inondik inora onargarria, ikusita orain bihazte Baztanen 1000 bortzon lagunek manifestaldi handi batean parte hartu zutela desisa gelditzeko galdeginez eta herri galdeketa eskatuz, eta ikusita gobernuaren eta promotoren posizioa jasangaitza dela, jokaldi politiko-judiziala egin dute, jokaldi politiko-judizial horrekin erran bezala eztabaida desbideratzeko eta bertzen norapait eramateko. Baina gu hasierakorat itzultzen gara. Eztabaida da herritarrei erabakitzen utziko ote gaituzten edo inposizioaren bidez proiektu honekin aitzinerat segituko duten. Guk denbora guztian herri galdeketaren aldeko aldarri egin dugu, demokrazian sakontzeko aldarri egin dugu, eta aldaketaren ustezko gobernu unek hortan egin beharko zuela pentsatzen dugu. Ikusiko dugu ondoko egunetan behin guangatik. Alakoren batean, gauza unen, auzi unen, jakinarazpen ofiziala igortzen digutelek, zeri buruz ari garen. Baina momentu honetan garbi dugu su artifiziali buruz ari garela, eztabaidaren gaia desbideratzeko. Guk dakigu, zuek dakizuena, guri iritsi zaigu prentsaren bitartez eta guk ez dugu inolako komunikaziorik jaso horren inguruan. Orduan guk dakiguna, prentsan ikusi duguna izan da. Gaur prentsa horrekoan horren berri eman behar dugu, joan den ostiralean jakin genuen genuela Baztango 7 herritarrek demanda bat jarrita, Palazio de Aroztegiak jarrita, baita ere bide penaletik, eta esaten dutena da prentsa aurreko batean gezurrak eta irainak erran genituela, eta horrengatik 50.000 euroko indemnizazioa eskatzen digute. Orduan, ikusten duguna da, Palazio de Aroztegiak hartu den bidea izan dela jazarpen judizialarena, guk horren aintzinean, erraten duguna da, gu segituko dugula, orain arte bezala, herri galdeketa
herri galdeketaren bitartez, auzi hau konpontzeko, eta alde horretatik ikusten duguna da, beraiek, dirudunak direnez eta boterea daukatenez, horrelako jokaldiak egiten dituztela herritarrak beldurtzeko eta isilaratzeko, eta guk argi eta garbi dugu egiten ari garena dela herritarren gehiengoen interesak defenditzea, eta hortan segituko dugula. Bigarren hori, erran dizudan bezala, nik ez dut komunikazio ofizialik, orduan horren inguruan ez dut deus erraten prentsaren arabera horrela da, baina nik ez dut komunikaziorik jaso eta Baztango elkateak ez da ere.